Kaixo, egunon eta ongi etorri Adin Berri saiora. Gurean osasun fisikoa eta ongizate emozionala zaintzen ditugu. Hori baita zahartzaro aktibo eta osasuntsurako giltza. Eta hori nola? Kirola eta meditazioa egiten. Zeren, badakizue, kirolak ez du adinik. Horrexegatik gaur zuekin batera gure gorputzak martxan jarriko ditugu. Lehendabizi, Inigorekin eta gero nirekin. Ez da Inigo? Hori da, Zurine, egunon dan hori, neure txandi, neu hasikona kirol ariketa fisiko horrek eitzen, eta esan gaurko honetan ibiliko elementuk izango di, batez be 3 gauza eukibizu argi. Eukiko pelota txiki bat, edo fruta naranja bat, eukiko zuen makila bat, edo eskobak irten hori, eta gero 6 elementu, 3 eta 3 jartzeko alde bakotxin, izan aldi 6 esnekaja, 6 urboteia, 3 atun lata, 3 esnekaja, baina 6, bale? 3 eta 3 jartzeko moduen. Hau pasuek, espero, ja egoki jantzitxe goti, guazen horretara. Gaurko honetan, koordinazioik landuko, elementu ezberdinak ibiliko, azkanin gure gorputzan ardatz hori apurtzeko, da guale egintuko azenara, ardatz hori mantentzen, indar puntu batzuk eitzen, hori mantentzeko. Lehenengo ariketa izango da pelotakin, baina beti bezala, mobilidad artikularren gau, behitxik eta gorarte, hasi beste barik, eskumokorrera, hainka bat atzin, borobilak etxen, beti bizkarra zuzen, eutzi hor, gorpo horreaz, aldatu, segi hor, oso ondo, hainkak parera eta zuzen. 1, 2 bera, 3 behian, 4, 5, astiro, 6, 7, 8, 9, 10, binaka, 1, 2 albora, 1, 2 erdira, 1, 2, 1, 2, oazen, 1, 2, 1, 2, oso ondo, da honengo borobilak, aurrera eta zabaldu 1, 2, 3, 4, 5, astiro, 6, 7, 8, 9, eta 10. Zabaltzen dut, nire mokorra baina apur bat zabala, buru beti erdixan, ukandu gora, hor, buru geldik, 2, 3, 4, 5, 6, astiro, 7, 8, 9, eta 10. Kolpe hor, sorbalda eta besu motz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10, beste aldera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bixe batera, oazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, atzera, oazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, donengo gurutzatu, bat goxan, eskerra goitik, eskuma, hor, oazen, beste 3, 1, 2, 3 eta askatu, askatu, astiro, lasai hor, eskumokorrera, gora eta bera, oazen gora, 2, 3, 4, 5, eskerta eskuma, 1 hor, 2, 3, 4, 5. Esan duten morun, hartuko naranja, pelota, baloi txiki hori, txindak hauena, eta ondator gure ariketa, gure lehenengo ariketa. Aleginduko naz, borobilak etxen engot, 5 barrurantz eta 5 kanporantz. Beti ardatza mantentzen, hartu hor, punto bat, suabe, 1, 2, 3, 4, 5 kanpora eta barrurantz. 1, 2, 3, 4, 5. Hainkaldatuz, berriz, pini ondo, bizkarra ardatza hartu, kanpora 5, barrura beste 5. 1, 2, gu ez gara mugitzen, 5 da barrura. 1, 2, 3, 4, 5. Aldatu, berriz, bizkarra zuzen, eutzi hor, 1, 2, 3, 4, 5,
aldatu. 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, oazen beste aldea. 1, 2, 3, 4, 5. Bestera. 1, 2, 3, 4, eta 5. Honengo buena da, zuzen, erun da ekarri, bizkarra mantendu, erun da ekarri, erun da ekarri, 2, erun, ekarri, 4, 5, eta aldatu. Inor, ardatza mantendu, erun, ekarri, 2, luze inka hori, 4, 5. Buelta berriz, puntan jarri, erun, ekarri 1, erun, ekarri 2, beti bilialgaz, aulki baten, mai baten, bale? Azkena, eta aldatu. Jarri hor, aulki horrekin, eta guazen, luze bat erdira. 2 luze, hor. 3, 4, ardatzetik urte maik, 5, astiro. Berri zein gau, 5 eta 5. Bakarrik kanpora, gertu hor, 1, 2, 3, 4, 5. Guazen bestera, 1, 2, 3, 4, eta 5. Oso ondo. Lako pelota hori, eta ingo zuena da, ikuste zuen morun nitakat. 3 elementu alde baten, 3 elementu. Eta gutxi gora berako neurrixe da, nik etxen dut. Pausu bat, eta heldu. Jarri neurri baten, etxo pausu bat, eta heldu. Da ingo benara aldaketa bat, lehenengot. Hemen dakaten esnekajak, pentsa esnekajat izela, eta hemen atun latak. Esnekajak 3 pasako torra, eta 3 atun latak ona, bale? Elementu gengo txuaz aldatu. Jarriko na erdixan, venga, 10 segundotan jarri 3 eta 3, gertu hor, 3 elementu, guazen, etxo pausu bat, hartzeo bat, erdira, pausu bat, kolpe besti, bilatzeo beste bat, pausu bat, hartu, guazen beraz, hartzen dut askana, eta hor, lehenengo buelta, berriz, hartzeo bat, bizkarra beti zuzen, pausu bat, hartu bigarrena, aldatu, hartzen dut, beti astiro, indar punto batekin, eta bizkarra beti zuzen, oso ondo, eta beste baten gau, 3. bat. Ikusten bat zuen pausu hori luze juten dela, ez dutu apur bat. Bale? Honek egon aldi. Neurri hortan bebai. Eta etxin dut, pausu txiki bat, makurtu, pausu txiki bat. Hartzen dut bigarrena, pausu txiki bat, makurtu, kolpe beste hori, gora. Bizkarra beti zuzen, hartzen dut, pausu txiki bat, utzi hor, hartu, eta azkena. Oso ondo. 10 segundo eskantzu bat, urtrao bat hartu, bitxartin makila bat hartu, makila hori, eskoba, nahi dozune, eta hasiko gara lan hori eitzen. Zabal-zabalik kolpe, zabal-zabalik eta hasiko na, bertotik eta erdire, mokorretik eta erdire, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bizkarra zuzen, 9, 10, eutzi bertan, ikutu paparra, 1, ikutu otor, 2, ikutu, 3, ikutu, 4, hartu arnasa, 6, hartu, 7, 8, pentsa makila horrek, pixu asko daukela, askatu, ez dugu askatzen makila hori, pentsa makila horrek pixu asko daukela. Da hemendik, alba da, lezinoirik espada sorbaldetan, hemendik eta ukandu ekora,
bat, bi, aldan lekor arte, iru, ukandu gora, makila ez, ukondu, hor, astiro, iru askanak, bat, bi, iru, askatu, bizkat sorbaldak, askatu sorbalda horrek, honengo tena rotazioa. Mantenduko tor, beti lurrakin paralelo, da ingot. Erdira. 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 Hori da. Bost. Estiro. 6. 7. Ezina mugitu. Hor. Gorputza geldik. Beste bi. Bat. Bi. Eutzi hor, eta berriz hartu arnasa, askatu gabe. Bi. Iru. Lau. Bost. 6. Jarraitzu hor. 7. 8. 9. 10. Askatu. Eta rotazioa apur bat. Igarten da gaia hor, sorbaldetan, beti honek ariketatan ekin gau, gure ardatza ez mugitzeko horretan. Onjungo gara, makiakin, ariketa bat etxen esko bakarrakin. Hartu erdi xan, hori da, da aleginduko naz, gorputz moi barik, botalde batera, bota bestera. Botalde batera, bota bestera. Eta ni ezina mugitu, geldikor, beso hori bakarrik, ardatz guzti trinko, nahi da benak hau apur bat gatxau hainka bat gora, 80, bat, astiro, bi, astiro, iru, astiro, lau, eta azkena. Aldatu eskuz, nahi badotor, bat, bi, ardatza beti trinko, edota, hor, eutzi, bost, eutzi paralelo, 6, bizkarra zuzen, 7, 8, 9, eta 10. Buelta hau berriz, bat, apurua bizkorra, bi, iru, lau, bost, oso ondo, 6, nahi da benak, goixan, 7, 8, 9, 10. Azkena, eutzi hor, bat, bizkor, bi, hori da, iru, guazen, lau, bost, nahi da benak, 6, 7, 8, 9, eta 10. Bale, eskatzen dugu apur bat, don hasiko gara. Maki jau pasaten ardatzetik eta ardatzera. Vale? Aukera nengo bainkak zabaldu, bizkarra mantendu, bat aldatu, bi, bat aldatu, iru, venga. Mugitzen, alegindu makila hori ez jausten, hor, ardatz bat hartu, eta eutzi, eta nahi da benak, gogortuko, apur bat, eserialdi apur bat, puntakin kanporantz, belaunak erdibider arte, eta hor, guazen, bat, bi, iru, alegindu maki eskausten, bost, 6, bizkarra zuzen, 7, 8, 9, 10, lagunduta, gora. Eskatu apur bat, hainka horiek, 5 segundotan berriz, bost, lau, iru, bi, bat, guazen. Bi, nahi da benak, iru, bizkarra zuzen hor, lau, bost, ezin da makia jauzi, 6, 7, 8, eutzi, 9, 10, gora, bat, bi, oso ondo, askatu, eta honengo bena da, pelota edo naranja hori hartu, 10 segundo, urtrago bat, hartzot pelota hori, eta honengo betena da, inestabilia sortu. Aleginduko gaz, hainka bat goixan mantentzen, inestabilia sortzeko.
Ariketa izango da, hau, esku bat libre, heldu eta aldatu. Ezin bada inka hori eskuma, kasu honetan eskuma goixan, zabaldute. Vale? Mantentzena hor, zabaltzeo pelota, erdire. Zabaldu pelota, erdire. Niri ardatza ezin de mugidu, ni gelditzen hor, pausu horretan, ardatz bat hartzen dut, trinko, firme hor, bat zabaldu eta erdire. Bi zabaldu eta erdire. Eta nahi da benak eta alda benak, 90 grado, 90 gradokin, eta hor mantentzen, benga, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Askatu, oso ondo, nahi da benak, hainkak zabaldu, eskerra aurrin, eta guazen, bat, bi, hiru, alba da, lau, goixan, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, askatu apur bat, oso ondo, askanengo goitzuli hori, ezin bada, denokor, hartu ardatz bat, bizkarra beti zuzen, ba, aldatu pelota, bi, hiru, lau, bost, guazen, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Kasu honetan, beti, nikon eskerra jarriko taurrin, nahi da benak eskerra goixan lurrakin paralelo, da horkatik jabe trinko, da hortik eta horra, bale? Nik ingot lurrin, hainkak zabaldu, bizkarra zuzen, guazen, bat, bi, hiru, astiro, lau ezin zara mobiu, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo, utzi pelota hau, askatu apur bat, solta, hainkape bai, solta, askatu arnasketa bat, askanengo ultragu eta lusatzen hasiko gara, bale? Eta lusaketak betiko lez, goitxik eta perantz. Benga, ultrago bat, askatu bizkat, oso ondo, gaurko koordinazio ariketak, oso ondo, beti da zer robetu, hasi que jarrai horretan, eta geixa egoera honen aurrien. Benga, ba, hainka batera, buru gora, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, bera. Hartu arnasa astiro, esko batatzin, besti goitxik. Hartu lasai, bota luze, aldatu, helduta, venga, zabarrak gurutzatu, bilatu bizkarrai, biribildu ondo, hor luze, luzatu ondo, hartu arnasa, esku gerrire, buru gora, hartu lasai, bota luze, ba, hartu arnaz astiro, venga, tara tripa, askatu, atzamarladori gorantz, kolpe hemen, beti berantz, biribildu barik, beti bizkarra zuzen, hartu lasai, bota luze, ba, aldatu, ben, askatu dano batera, honengot zabaldu, mokorra baino zabalagoa, esko bat mokorrera, hortik gora, hartu arnasa, eta luze. Hartu lasai, ba, kambio, hartzotor, ba, gora, hartu lasai, astiro,
Oso ondo, nahi basu hartu makila hori, laguntzeko, hanka batekin, makila hori beti laguntzen, bizkarra beti zuzen, arnasketa hartu lasai, bota luze, aldatu makila lekuz, beste aldera, eutzi hor, lasai eta luze, venga, gurutzatu, hainka hau gurutzatu, bizkarra atzerantz, kolpe hor, bizkarra beti zuzen, ipurdixaz atzerun, lagundu makilakin. Venga, hartu gora, kambio, bestera, aldatu. Astiro gora, eta betiko lez, bi arnasketa horrek, hainka batera, hartu arnazak gorantz, eutzi goixan eta fuerte bera, bi bider. Hainka batu, hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, astiro gora, segi hartzen, eutzi, Hau, pasuek ekipo, beste barik, beste egun bat, eta on zurinekin jarraitzen dugu, hau pasuek jarrai horretan. Kaixo, berriz ere, kirola egin eta gero meditatzea tokatzen da. Meditazioa, mindfulnessa, erlasatzea da, oreka bilatzea, harmonia topatzea. Eta horretarako, pixkanaka lasaitzen joango gara, bai? Eta gogoratu, beti bezala lesiorik izan ez gero, eroso jarri. Goazen elkarrekin meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, baina tentsiori gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez. Duintasunez eusten. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza, eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikak erraztu egiten digu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Utzi alde batera, agertzen diren pentsamenduak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Inspirazio bat bestea baino luzeagoa izango da. Exhalazio bakoitza ezberdina izango da.
utzi ziklo bakoitza den bezala garatzen. Sortzen eta eteten. Ez dago bat bestea baino hobea denik. Ez dago arnasketa perfekturik. Arnasketa prozesua bizia eta dinamikoa da. Ez da zurea, zuk ikusten edo kontrolatzen ez dituzun gauza askoren araberakoa da. Komentarista ere, etzarazu. Erreakzionatzeko ohiturek sortzen dute komentarista. Adimenaren automatismoak dira. Utzi ateratzen eta joaten. Ez saiatu geldiarazten. Ez borrokatu horien aurka. Baina ez elikatu. Onar ezazu halako gauzak gertatzen direla, eta ahal duzunean eraman berriro arreta arnasketara. Batzuetan gustatzen etzaizun moduan erreakzionatuko duzu. Gustatzen etzaizkizun zure jarrera batzuk ikusten ari zara. Desatseginak direnak. Onartu hor daudela, besterik gabe. Ez ukatu. Horrela dela onartu eta eraman arreta arnasketara. Egin bi prozesu horien behaketa. Arnas prozesu bera behatu, eta baita arnas prozesuaren aurrean agertzen diren erreakzioak ere. Ernegatu gabe. Lasaitasuna ahal duzun heinean mantenduz edota areagotuz. Orain, begiak ireki
eta hasi poliki mugitzen. Egin ezazue 10 minututako serietan abisagailu batekin. Zer modu sentitu zarete? Erlaxatu zarete? Orain, pixkanaka joango gara aktibatzen gorputza, baina poliki, bai? Lasaitasun honekin agurtzen zaituztet. Hurrengo Adin Berri saiora arte.